Urtero bezala abuztuarekin batera frontoi txikian Kirol Elkarteko pilota atalak Patxi Zaporra zenaren oroimenez eskuz binakako txapelketa antolatzen du. Aurtengo edizioan 30 bikotek eman dute izena eta lehia gogorra bezain ederra izan da jokatutako norgehiagoka guzietan. Azkenik eguraldia lagun, atzo arratzaldez frontoi txikian finalak ospatu ziren. Jende asko hurbildu da txapelketa osoan zehar eta armailak gainezka ikusi ditugu. Atzokoan inguru guzia jendez josia zegoen eta garbi geratu da berriro ere pilotak baduela arrakasta eta bereziki txapelketa honek. Frontoi txikiak dituen neurriak oso bereziak dira eta ikuskizuna benetan ederra eskaintzen dute pilotariak. Atzokoan lehendabizi kadete mailako bi bikote izan genituen. Andoni Eznal eta Jon Zendoia alde batetik eta Asier Zulaika eta Igor Lertxundi bestetik. Azkenean 22 eta 18 irabazi zuten Asier eta Igorrek. Jarraian 3. eta 4. posturako partidak jokatzen ziren. Hauek txapelketa nagusiari dagokion partida. Aurrez aurre, Arakistain eta Otamendi eta Etxeberria Lertxundi. Bigarren hauek 19 tanto egin zituzten, beraz, 22 heldutakoak Arakistain eta Otamendi izan zirenez, beraiek ditugu 3. zailkatuak. Jarraian, final nagusia heldu zen, irudietan ikusten ari garena. Protagonistak, Esnaola Alvarez alde batetik eta Errasti Landa bestetik. Partida oso parekatua izan zen, garbi zegoen Laurak ere frontoi txikiari neurria hartuta diotela eta tantu guziak oso lehiatuak izan ziren. Partidaren erdikalderaino markagailua nahiko parekatua joan zen, baina azkenean nahiko erraz nagusitu ziren. Markagailuari dagokionez behintzat Errasti eta Landa 22 eta 12 irabazi baitzuten. Dena den ikusten ari zareten bezala, esandakoaren lekuko irudiak dira, zeren tanto guziak oso lehiatuak izan ziren. Ikus dezagun partidako azkenengoa. Irabazleak beraz, Errasti eta Landa eta ondoren sari banaketari ekin zitzaion. Irudietan, Andoni Esnal eta Jon Zendoia kadete mailako bigarren sailkatuak. Ondoren, kadete mailako txapeldunen txanda heldu zen Asier Zulaika eta Igor Lertxundi izan ditugu garaile. Azpi txapeldunak ere euren oroigarria jaso zituzten Esnaola eta Alvarez pozik zeuden galduarren txapelketa polita egin baitute. Eta azkenik, irabazleak udaleko ordezkarien eskutik euren txapelak eta oroigarriak jasotzen zituzten unean. Errasti eta Landa izan dira aurtengo txapeldunak. Antolaketaren iritziz, jokalari onena txapelketa honetan Xabier Errasti izan da eta Imanol Lazaren eskutik jaso zuen bere oroigarria.
Besterik gabe, parte hartu zuten gusien arteko argazkia atera eta Patxi Zaporraren omenez antolatzen den pilota txapelketari amaiera ematen zitzaion 2009 urte honetan.